Legealdi hasiera-hasieratik ja markatu genuela lehentasun nagusi moduan ekonomia suspertzeko estrategia izatea Foru Aldundian eta horretarako gainera kantitate ekonomiko borobil bat markatu genuen legealdi osoan 200 milioi inbertitzea ekonomia suspertzeko eta urtero 50 milioi tokatzen da kudeatzea arlo horretan. Guk hasieratik ja markatzen genuen terrenoa, zeintzu ziren 50 milioi hoien banaketa urtero. Benetan datu bat dago guretzako importantea dana, eta da zenbat enpresari eragin diegun markatu ditugun kantitate ekonomiko guzti horiekin da gure programekin. Eta iaz, balima genituen, 3.000 bat enpresa laguntzen geniena, enpresa, zentru, eragile sozioekonomiko, azkenean, kopuru, Gipuzkoako mundu ekonomikoko eragileak balima ziren, 3.000 gure babesa hartu zutenak, eta gure programekin bat egin zutena, aurtengoan, ebaluazio bezala esan dezakegu, 3.800 enpresa ditugula, beaz, iaz baina 800 enpresa gehiago. Horrek markatzen du tendentzia bat. Eta espezifikoki, nik azpimarratu nahi juzke kopuru bat bai enpresa txiki eta ertainan ikuspegitik, 800 enpresa txiki eta ertainei iritsiko zaie gure itzala edo gure programan itzala, eta baita ere negozio eta enpresa berrien ikuspegitik, ekintzailetza arlo horretan 510 enpresetara iritsiko da. Eta lanpostuen ikuspegitik, 2200 lanpostuen sorreran parte hartu dugu Foru Aldundi bezala, biztan da, ekonomi ehunarekin batera. Beraz, balantzea nik uste dut ona dela. Ideia nagusi bezala, nik aipatuko nuke ekintzailetasuna. Batez ere, 2017 izugarrizko dinamismoa antzeman degulako, 510 enpresa berri sortu dira, hoietatik 220 emakumeak bultzatutakoak, eta hoietatik 40 inguru proiektu berritzaile oinarri teknologikoa duen proiektuak. Hori datu esanguratsua da, eta nik uste dut Gipuzkoak izan duen ekintzaile perfil hori mantentzen duela eta sendotu egiten degula.